solstizioa! Eta niri udan gehien egitea gustatzen zaidana lagunekin igerilekura edo hondartzara joatea da. Eta hondartzan igerilekuan baino gehiago flotatzen dut. Hori baldakizu zergatik den? Hondartzako urak gatza duelako. Eta hori egia dela frogatzeko. Hemen froga bat egin behar dugu. Ikusiko duzue. Begira, hartu 2 baso ur. Batean ura utxotxik eta bestean itxasoan bezala gatzarekin. Ikusten duzu ezta? Pixkat txuritxoago dago. Eta ondoren bakoitzean arrautza bana sartu. Bat! Eta... ikusten alduzue? Gatzigabeko basoan, arrautza beraino joan da gravitatearen poderioz, eta hemen ordea gatzadun ura honetan flotatzen gelditu da. Hori da guri gertatzen zaigun hondartzan ere bai, gehiago flotatzen dugula gatzarengatik. Egintzazue frogatxo bat eta bidali gozue zuen irudi hori irrien lagunak.comera. Ba, ba, ba.